Dantzari aritzen naiz, umean nintzanetik, baita musikarekin ere, eta gero, sorkuntza lan askotan parte hartzeko zortea daukat. Sorkuntza eta tradizioaren arteko talka erakusten duen edo markatzen duen eztabaida hori agortuta dago edo gutxienez gaindituta behar luke. Aspektu formalean bakarrik gelditzen bagara eta hori mantendu nahi badugu, horrek aramatza heriotzera, ez? Ze aldaketari gabe mantendu nahi horrek kondenatzen gaitu. Kontrara, klabea aldatzen badugu eta ikusten badugu, beharrezkoa dela sormena eta sorkuntza etengabe bizi dugun egoeraren arabera, gure harreman eta dibertsio eta funtzionamendu soziala bertebratzeko, tradizioa hori da, ez da besterik. Nik euskaraz dantzatzen dut eta musika ere euskaraz jotzen dut. Askotan esaten da, ezta, hizkuntza batekin unibertso oso bat deskubritzen eta barneratzen duzula. Ze azkenean hizkuntza bat bada komunitate baten emaitza eta komunitate hori egoera historiko, geografiko, sozial, klimatiko baten barruan garatu da mendetan zehar. Orduan, ondare hori guztia ahozko hizkuntzan daukat eta gainera uste dut hori edatzen dudala gorputzera eta jotzen dudan musikara. Zinemaren sorkuntza prozesu oso bat barrutik ezagutza eta parte izatea ikaragarria da. Gidoia irakurri, partekatu zenbait artistarekin, gero produkzioa, grabaketak esperientzia izugarria dira,
montajea ikusteko aukera izan nuen, eta gero zenbait aurkezpen eta egin behar izan genituen. Beraz, pentsa, disiplina pila bateko profesionalak koordinatuta lanean, eta hori guztia ikusentzunezko pieza eder bat sortzeko. Esperientzia oso kompletoa, aspekto askotan, personalki, sortzaile bezala, eta zergatik ez, egindako horren, urte askotan egindako horren aitortza jasotzeko plataforma moduan. Eta hori guztia artelan baten barruan. Niretzat musika da emozioetara oso zuzen iristen den artea, ez? Musika baten emotibidadea edo sentikortasuna gorputza mugimenduan jartzeko daukan ahalmen horren araberakoa da. Orduan, nola esan, harrapatzen hauen musikak dantzan jartzen hau. Biolina niretzat da gauza asko bezala erdi akzidentez iritsi zena nire bizitzara. Nik gitarra nahi nuen, gurasoek biolina jarri ziaten eskutan. 4 bat urte egin nituen konserbatorioan, bolada batean nahiko utzita eduki nuen, baina dantza taldearen bitartez behar zalako jotzen hasi nintzen. Eta biolinak badauka niretzat gauza bat gaur egun oso ona da, eta ni ez naizela biolin jolea esan dezagun ofizioz baizik, eta nik biolina jotzen detenean aipatu dut beste eguneren batean muga tekniko handia dauzkat, baina era berean gorputz guztiakin jotzen dut emanaldi bakoitzean. Nik batzutan dantzan baino nekatuago bukatzen ditut emanaldiak.